Kazetaria dara eta idazlea be bai, eta gaur egun besteak beste EITBko korrespontsal moduan jarduten duzu, baina hainbat bide egin dituzula. Zaielari. Idazlarekin nahi lotura, idazla ez dago, gazan bezalako toki bat nire ezagutzen munduan, ez? Bereziki, blokeopean biziren beste tokien bat ez dutelako ezagutzen. Beraz, ni Jerusalemen egon izenean 8 urte, ia hilabete hori baten nintzen, lagun asko dauzkak, eta nire bikotekidea erizaina da, eta Gazan egon da lanean ere, momentu oso gogorrak izan dira guretzat, familia bezala, eta orain zer esanik ez, gure lagunak barruan daudelako, ez? Medikuek, erizainak, baixuak, idazleak, artistak, ni dakent familia bat, Gazan, ez? Eta oso une gogorra da. Baina azken urte hauetan bereziki niretzat gogorra izan zen 2014an egon zen gerra, 54 egunez egon nintzen Gazan, orduan bai, barruan geunden, orain ez dugu sartzeko aukerarik, itxita dagoelako kazetariotza, eta oso esperientzia gogorra izan zen, muturreko bombardaketak izan zirelako, ez? Gerra horretan Israelek hil zituen 2500 lagun, 2500, gehienak ere emakumeak eta haurrak, baina orduan barruan geunden, eta ni neun ere behiz ikusi goen sarraskia, ez? Hospitaletan geunden goizetan, protesta egitera, hori ezin da egin, ezin dute horrelakorik egin alde batetik. Jende asko alde dagoelako, baina beste aldetik kontra daudenak ere armarik ez dituzten, ez dago horrelako Israelek duen plantamendu orain arte argi dago ez dela zuzena izan. Eta tartean bizimodua, imaginatu, daude isolatuta, daude itxita, eta ez dago, beti izaten gauza bera, ez dago itxaropenik, gatazka hori ez dela konponduko. Politikoki ez batzen badago irtenbide politiko bat, ez da ezer aldatuko. Izan dugu, bortizkeri episodio hauek errepikatzen dira behin eta berriro. 2008 urtetik beti daude, ez? Koheteak Gazatik irtetzen, Israelek egindako bombardaketak, baina gero behin-behineko akordioak lortzen dituzte, gero akordioak ez dira errespetatzen, ez alde batean, ez bestean, eta gero beste gerra bat hasten da, eta beste bat hasten da. Eta nikoa dela, ez? Israelen ez dago konstituziorik. Israelgo konstituzioa testamentu zaharra da. Beraz, beraintzat, hau guztiz legitimoa da, ez dakit, jaingoekoak emandako lurra delako, eta beraz, ez dute ikusten inolako arazorik lurralde hori okupatzeko, esaten dutelako 2000 esatzen dela, bere lurra dela, ez? Beraz, hemen, gatazko honetan dimentsio asko daude. Dimentsio politikoa, dimentsio militarra, baina gatazka ulertzeko ulertu behar da dimentsio biblikoa, erlijiosoa. Eta hori han bizi arte ez da ezin da ulertu, guretzat askotan iruditzen zaigu hau ez dakit fantasia edo zer irreala, ez? Azken argumentua beti asentamentua datzeko izaten da eskubide publiko, eskubide biblikoa, eskubide erlijiosoa. Hangoikoak emandako lurralde badela eta horregatik hor daude, ez? Eta gainera aukeratutako herria dira. Eta horren aurrean ezin da zer egin. Beraz, asentamenduen klabea ulertzeko, bai, badago alde politiko bat, alde asko daude. Baina eztabaida aurrera joaten denean beti azken argumentu hori defendatzeko, okupazioa defendatzeko, beti da eskubide biblikoa, ez? Eta horren aurrean nik behintzat ezin dut zer esan. Beraz, hori hasteko. Asentamenduak esango nuke gauza berria dela. 97an hasi ziren, Israelek bere Cisjordaniako okupazioa martxan jarri zuenetik, ez? Orduan asentamenduak dira, berez mapa bat dago onartuta, Nazio Batuetan onartuta, eta mapa horren arabera dago Israel eta Palestinan asentamenduak direla eta zer bide, zer suposatzen dute, nola ulertu behar ditugun. Horretan lagundu dira dituzun, batez ere gure ikasleak, ez da zer batzutan hitz egiten diegu asentamenduei buruz, bai? Eta hori buruz azaltzea zertan datzan zen horako ondorioak ekarri egina dituen, ez da? Eta, bueno, edo Georgian, edo beste tokietan ere egoera berotzen denean,
presnago, motxila hartu eta joateko. Eta ez dakit, gerrak naizela esaten dian, ustetuko egunen batein, bake korresponsala izatea, Azkenean, bakea heltzen den une hori izaten da politena edo zein. Nik urritu dituan gerra guztietan, zuetena heldu den momentu hori izan da dudale gabe momentu preziatuena eta momentu politena, eta indar gehien izan duen. Eta hori izaten da arazo larriena. Beraz, eskerrik asko leio irekitzagatik, nire kontuak nahiko kontu tristeak izaten dira, zoritxarrez, niri ez zait tokatzen aste bukara honetako bezalako albisteak urritzea, erbia, atleti, real atleti.